Gregorio, gerri urten aurretik zu eskolara joango zinen, ezta? Bai. Nola joten zinen eskolara? Hola gutara? Hola gutara, bai. Republika denpori izango zen? Uste zan, hori eskolienik frontegitan nervian mutiko da baren ikusi, besta, zeu behin. Bai. Hola gutara. Bai, da Maixuen hor zan? Bate koka. Oka. Hori, erretatu ordan, Gerinda. erretatu ordan, Zuen egita. zuen egite danak. Gerina. Bai, orduan, hola gutara, danak zen, ni berruten egin. Zezeta bat eurte izepa, koka. Kanetxanoka. Da zelako maixu esan, Gregorio? Zainik. Gogorra zan jo eta ala dik eban, ero? Kela, nik ez dugu. Ez teko zorren akordoik. Ez. Ez que, Claudio zoskune, Ez aixi izen zala... Ez nire, donostan egakor nagoela dutatik etxetik, ez nire dut bat, ez nire, zartzen orduena, gurin bez nire pini bez da katxarro bat narrotu bat, ez nire dut. Birien flakoa zuteta. Katxarro ebe kantini untzio bat narrotu bat, zartzen dut. Kokai, Bigote dune. Eta semea azogunak. Bai, Iru semeak, gure da ingurukuek ero nire minoztarra bat. eta ere danak berrezti gero joan egin ziren. Dana martxio gana. Dana martxo den. Bai. Gero beste bat, gero hori maestarro bizia. Ez da izan bat, maestarro bizia da gizonak izkotuna. Zeratzkitu baina bina? Ez, beste bat. Beste bat? Gurin karro egin gona, gu bizu gero ana eskola gote egin, egin ordu dute, gano egin. Maestra Rubizi esaten zen ziren, antxe bertan gero? Ba, Gerria hasi aurretik. Erori gerra hasi. ez, hostien.